Ba, duela lauzpabost urte, Telmo Esnalek eta Koldobika Jauregik proposamen bat egin zioten Juan Antonio Urbeltzi, eta dantza filma grabatzeko aukera aipatu zioten. Eta proposamen hortatik bai neri eta Argia dantza taldean gabiltzan hoi, pelikulan parte hartzeko aukera hori sortu zitzaigun. Telmo, gehienok honezkeo jakingo duten moduan, dantzaria izan zen, Juan Antonio Urbeltzen ikuskizunetan parte hartu zuen, ezagutu ere ala ezagutzen unik, umean nintzenetik parte hartu izan baitete Argiaren ikuskizunetan, eta Telmo Esnal niretzat dantzaria izan da, gero ikusi nuen gizon horrek pelikulak ere egite omen zitula, ezta. Grabazioan esperientzia ederra izan du da, gogorra esan daiteke, bueno, fisikoki edo sartutako orduengatik, baina egia esan bizi izan detenagatik eta pentsatzen dut dugunagatik ikasitako guztiak eta bizitako guztiak merezi izan du. Izan du da zinegintzaren mundua barru-barrutik ezagutzeko aukera izan dugu eta alde hortatik gozagat izan du da. Gero epika edo gehitu nahi baldin bazaio, eukitu grabazioak hotz ikaragarriak egin arantzazun, bardetan beroakin. Dantzari moduan, pelikulan parte hartzeak, pixkanaka kontuatzen hasita gaude, ziurrenik egingo digun ekarpen nagusia dela, gure lana jende askok ikusiko dula. Alde hortatik, pozik nago, ze, bizi osoa daramat dantzan, irakasle, taldietan, Argian ikuskizunetan, eta pelikula honetan, nia eta gua batzutan nahasten ditut, ze iruditzen zait, Argian eta Argiaren bueltan ibilitako dantzari oso honen belaunaldi oso bat, ikusi gal izango gula jendeak pantailan, eta ikuste ezpadu ere, gordeta geldituko dela zinema bobinetan. Filme honek daukaen xarma nagusia dantza da. Dantzaren bidez kontatutako historio bat da, eta horrekin batera zinema gintza ikuspegitik, estenak bai Telmok garatutako kontaketan eta Javi Agirrek egindako argazkian, eta lehenguan ikusitako soinuekin eta benetan gozatzeko egindako filme bada, eseri eta disfrutatzekoa. Egia da, hitzik ez eukitziak askori, ez dakite errezeloa edo aurre iritzia sortzen diola, ez dakite pelikula kontzeptualegia, zaila edo izangotea, baina nik gomendatuko nioke ikusleari esertzeko eta gozatzeko, ze benetan oso errez jarraitzeko moduko historio bat dauka. Plano gehiagotan baditu bestelako historiak eta historioak, Juan Antonio Urbeltzek azken 50 urteetan garatutako mundu simbolikoan gainean osatutakoak, horietako asko ere oso ulergarria dira historioan eta tramaren barruan, beste batzuk akaso denek ez dituzte igual ikusiko, baina hori oro har artelan gehienetan gertatzen da zerbait da, eta alde hortatik eseri dadila ikuslea, eta ni ziur nago hitz pare bat esaten dira pelikulan, baina hortik aurrea ikusten ditun dantzekin, irudiekin eta musika eta soinuarekin ere goza dezala.